Gaurko elkarreteratzen salatu nahi duguna parlamentua gaur onartuko dituen aurrekontuak antisozialak direla. Eta antisozialak dira batetik gastu araua eta defizit publikoarekin bat egiten dutelako eta bestetik erabat baldintzatuta daude Nafarroako fiskalitatearen gatik. Eta azpimarratu nahi dugu Nafarroako fiskalitatea dela eskasa, Europar Batasunarekin alderatuta askoz ere gutxiago jasotzen dugu zergen bidez. Fiskalitate hori injustoa da batez ere langileengan pairatzen dugulako, eta hirugarrenik iruzur fiskala, enpresetako iruzur fiskalarekin ahalbidetzen duen fiskalitatea da Nafarrokoa. Horregatik zentzu horretan eta eszenatoki horretan fiskalitate horren injustua izan da, are larriago iruditzen zaigu Navarra Suma, Geroa Bai eta PSNek hartutako erabaki horrekin kendu zutelako, ondaren gaineko zerga ezabatu zutelako. Gobernu honen borondate politiko eza lan, pentsio eta bizi duinak jasoko dituzten aurrekontuak onartzeko, eta hori da gaur salatu nahi duguna. Hau gertatzen den bitartean enpresarien neurriko fiskalitatea garatzen du gobernuak, ez ditu gure aldarrikapenak aintzat hartzen eta austerizidioak markatzen dituen aragoak onartzen dituzte. Honen aurrean guk uste dugu alternatiba bat dagoela, bestelako fiskalitatea garatzea justizia sozialean oinarrituta eta burujabetza defendatzea, hemen Nafarroan gure lan eta bizi baldintzak erabaki ahal izateko. Eta bestetik baita ere egin nahi dugu balorazioa Bildu eta Nafarroako gobernuaren arteko akordioa. Guretzat akordio horrekin ez da berbideratzen aurrekontu hauen orientazio antisoziala eta mantentzen da. Azkenean akordio horri esker bakarrik gastu sabaia 0,4an igotzen da. Eta gu kontziente gara zein den aritmetika parlamentaria eta indar instituzionalek izan dizakeen oztopoak, guretzat ezinbestekoa da ez saltzea gizarteari okerreko mezuak. Eta akordioen sinatzaileak guretzat okerreko mezuak horiek zabaldu zituzten. Akordioan aipatzen dira greba orokorreko bi aldarrikapen nagusi, soldata eta pentsioen ingurukoa, baina sinatzaileek badakite akordio horrekin Nafar gobernuak ez duela inongo konpromiso hori jasotzen. Ez da loteslea Nafarroako gobernuarentzat. Eta hori ala izan da, eta hori jakinda, guk uste duguna da, beharrezkoa dela jendeari egia esatea eta akordio hau eta gero distantzia berdina mantentzen dugu aldarrikapen horiek lortzera. Horregatik, urtarrian 30ean greba orokorra aurrera eman genituen eragile sozial eta sindikatuak behar dugu ezker bat instituzioetan aldarrikapen horiek benetan defendatzen dituena. Eta zoritzarrez aurrekontu hauetan hori ez da ikusi. Eta bigarre konstatazioa izango litzateke, gure aldarrikapenak gero eta indar gehiago hartzen ari direla gizartean, eta horren adibidea da aurrekontuen akordio horretan jaso izana, ez? Orain arte PSNek elite ekonomikoek ez zuten onartzen gure aldarrikapenak, eta ja ikusten da gizartearen borrokari esker hori onartzen ari direla. Baina honekin batera oso garbiak izan nahi dugu, eta esaten duguna da neurri hauek erabat simbolikoak direla, ez nahikoak, eta ez dituztela garatzen guk greban aldarrikatu genuena. Ondorioz, greba egunean esaten genuen moduan, mobilizatzen jarraitu behar dugu, une egokia delako presioa egiteko eta gure aldarrikapenak errealitatea bihurtzeko.